Gaur hemen elkartu gara ehunka gazte ernai ditutako konzentrazio hontan Sabinetxean aurren salatzeko Eusko Alderdi Jeltzaleak Alderdi Popularrak egin nahi diguten iruzurra. Ikusten dugu gazte sekulako iruzurrei jasotzen ari gala, gazteok esan balin bazitzegun ere ikasi eta enplegu naiz bizi duin bat izango genula, edozein enplegu edonolako baldintzetan langabezia ezkutuko lanak edo atzerrira alde egin beharra da ordainetan eskaintzen diguten bakarra eta gaineraz osasuna, hezkuntza edo etxebizitza bezalako oinarrizko eskubideak negozio bide bilakatu dituzte. Denonako mentziren eskubideak geroz eta gutxiagoren privilegio bihurtu. Ikusten dugu, hau ez dela fenomeno meteorologiko bat, hau ez dela arazo tekniko bat, baizik eta hau arazo politiko bat. Hau, krisi deitutako iruzurraren aitzakian, elite ekonomiko eta enpresarial baten mesedetan eta honen bestez, herritarron eta gazteon kaltetan sistematikoki inposatutako politika jakin batzun ondorioa da. Eta ere, Estatu Espainolak bertako zenbait agintariren konplizitatez inposatutako politika horien ondorioa argia da. Gutxiengo privilegiatu bat, geroz eta aberatsagoa, herritarrok eta gaztea emakumea eta atzerritarra izanez gero zer esanik ez, geroz eta pobreagoak. Mercadonako presidenteak esan zuen bezala, eskubide gutxiago eta obligazio gehiago hain zuzen ere, berak bezalako gutxiengo privilegiatuak, obligazio gutxiago eta irabazi gehiago izan ditzan. Ikusten dugu zoritxarrez Estatu Espainola Urkulluren eta Eusko Alderdi Jeltzalearen ezinbesteko konplizitatez jokatzen ari dela eta horren erakusle dira EAen Alderdi Popularraren babesarekin onartutako aurrekontuak eta baita Rajoyren aurrekontuei emango dioten babesa ere. Alde batetik esatu dute Euskadiren interesei erantzute omen die eta guk argi dugu denon interesei baino gutxiengo privilegiatuaren interesei. Hain zuen ere beraien laguntzoi interesei babesa ematen diela. Ikusten dugu prekaritatea jasaten dugun gazteon interesak baino beste behin enegarren aldiz HT bezalako proiektu faraonikoen konstruktoren interesak lehen etxei dituztena. Bigarrenik esaten dute egonkortasuna ekarriko duela eta ikusten dugu hala ez dela. Ikusten dugu Estatu Espainolaren politika desastrosoi segida emanez eta horiek babestuz ez duen ere haustura soziala eta prekaritatea, hau da, egonkortasunik ez da ekarriko dutela eta horren aurrean ordena justu demokratiko eta parekidea eraikitzeko aukera bakarra Rajoy eta gainontzeko lotxagabe kuadriarekiko dependenteak izatea utzi eta estatu propio bat eraikitzea dela. Eta hirugarrenik, esaten dutela ez dagoela beste aukerarik. Ez dereza edo zenbait ogia apur omen da aukera eta ikusten dugu badagoela hirugarren aukera bat. Hain zuten ere Kataluniarrak egiten ari diren bezala gure bide propioa egitea. Gure buruen jabe gu geu izatea. Jakin bai badakigu gure buruen gain gu geu erabaki eztean beste batzuek egiten baitute eta ikusten dugun bezala eta jasaten dugun bezala gure kontra. Eta horretarako aukera bakarra dago. Gure buruen jabe izango balin bagera, dependenteak izatearen utzi eta Euskal Errepublika eraiki behar. Argi dugu, gazteok ez degula ez etxerik, ez degula enplegurik, baina ez degula beldurrik ere, eta kalera ateratzeko garaia dela. Ez dela erresignaziorako garaia, ez da ogia apurrekin konformatzeko baizik ez da ez ere alternatiba gauzatzeko garaia dela. Partida irabazteko ambizio jokatzekoa eta irabaztekoa. Eta horretarako aukera bakarra dago. Kalera irten gure eskubideak defendatu eta baina etorkizun duin bat eraikitzen. Hain zuzen ere, miseriara eta prekaritatea kondenatzen gaituzten estatu eta herri eredu ustel, ez antidemokratiko hauekiko dependenteak izatea ere utzi eta gure nahi eta beharrei erantzungo den estatu eta herri eredua gaurdanik gauzatzen.